Ondoren, orain arte sekula ikusi ez dugun zerbait. Euskaraz ondo dakien Pepeko kide bat. Apa, kaixo lagunok. Beharrak bultzatuta ikasi nuen euskara. Pepeko norbaitek irakurri behar zituen berria eta gara, badakizue. Kereiaren bat jarri behar bagenuen ere. Eta orain gustua hartu diot. Ega ere atera dut, baina nire maizuari esker lortu nuen. Asko zor diot euskaran aditua den Carlos Iturgaitzi. Argi eta garbi geratzen diren, zeintzu diren Ibarretxeren helburuak. Entzun besterik ez dago. Hau da hau trebezia. Euskaraz gain musika ere oso gogoko dut. Pentsa, Pepeko ere serkiari hitzak jarri nizkion. Bai, gukara honenak, bai, botoa eman. Ja, basagoitiri erakutsi nionean ia bota ninduen alderditik. Beraz, nire pasioa asetzeko beste bide bat topatu nuen. Bertsolaritza. Hemendik kanpora. Eta hementxe dagoa, Dulantzin, nire lehen bertso saioan parte hartzeko prest. Urduri eta gogotsu dago. Ea nola hartzen dagoen jendeak. Orain gurekin, bertsolaritzan etorkizun bikaina duen bertsolari bat. Antonio Pérez. Gaia, krisia eta erreformak. Ezin ukatu lan erreformak, lana bultzatzen duenik, lana dutenak 20.000.000 lanik gabe 6 bakarrik. Rajoik badaki ez da egongo gurean korralitorik. Hau ez da Txipre esan ozenki, Espainia da bat bakarrik. Espainia da bat. Argi dago zergatik txistu egin didaten. Poto egin dudalako. Baina hobetuko dut, bai hoizen. Urrengo saioa Oiartzunen izango dut. Baietzan, Andoni Gainakadinako txalo zaparada jaso.